Maiatzaren 22tik 24 bitartean, Bermeo berriro ere itsasoari begira jarriko da. Arrain azoka ez da azoka utze. Arrain azoka geure herriaren isla da. Jasangarritasuna eta kontzientzia jarri nahi izan dugu erdigunean. Horregaitik, aukeratu dugu aurtengoko leloa. Itsasoa zaindu, bizia dastatu. Erakustoki izango dugu tokiko artezaguntzako espazio berria. Itsasoaren inguruko tailerrak eta erakusketak, gastronomia, esperientziak, kultur eta kirol jarduerak. Baina batez ere, herri oso baten parte hartze izango dugu. Aurten gainera oso berezia izango da. Egaluze saria Bermeoko nautika eskolari ematea. Gu beti gabiz, hau etorkizunerantza, jarraitasun betokitzeko eta arrain azokak hemen segiteko, proposamen barrezek ekarten. Aurten arrain azoka, apur bete jabon gure horregaz gudu lotu, ez bakarrik kutsadura aldetik, baitze bai gure arrantzalien momentu egaz, gure konzerberan momentu egaz, aurten gure artizau eguzatuz gehitzu azokan, azken urtietan, atetxo jaondiez eta aurten apurtzu bete plantie du, bebai eurek egoti barruen. Popak kresantzua emintzago izena. Urtero herri honek bere nortasun propioa dekola argita garbi erakusten dau, bai arrantzale eta zaragileen lanak goraipatuz, kontserbagileen eskutrebetasunak eta elkarte gastronomikoen elkarlana erakutziz. Euren lanak eta euren ohiturak sortzen daben energia berezi hori gaur balorean jarri gure dugu batez bebekatik. Eskerrik beroenak, eman nahi dutzuet, bai arrain azoka posible egiten duzuen guztiz hori. Hemen jente asko dago, atzien, pertsonak, bolondrezak, antolakuntza lanean ari zaretenei, parte hartuko duzuen talde eta elkartiei, babeslei, voluntarioek, eta egun hauetan herria bizik mantenuko duzuen guztioi. Ikusten duzuen moduen 3 egun programazio beteta dauela, adin guztizentzako aukeri dago ondo pasateko, beraz, bermiotarrak fijo hor egongo garala, baina, kanpoko danak beho militorea ezari. Eskerrik asko da nahi. Baiekin txiki asko basatetu da. Txiki asko basosatu da. Itxasu ezagutie? Gure buru ezagutie da.